Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Karrikaluze elkarteko Antonio eta Maite ditugu gurekin. Eta haiek kontatuko digute zertan datzan euskara sustatzeko sortu zen elkarte hau. Ongi etorriak? Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, Ongi? oso ongi. Mila esker, gonbidatzeagatik. Hombre, noski. Ja, idatzi nion, hor tartean geneukan, kontaktu bati, eta esan zian, bidaliko diete Karrikaluzekoei, ea animatzen diren. Bai. Eta hemen txagode. Oso ongi. Maite eta Antonio, ez? Bai. Eta hor zaudete, Karrikaluzeren izenean edo etorri zarete. Bai. Eta pixka bat konta iguzuen, zer da Karrikaluze edo zergatik sortu zen, zergatik, dabil oraindikan aterrabian hor jota fuego. Bueno, kontatuko dizuen, nik badramat Antonio baina urte gehiago hor elkartean. Ez horregatik ez, baina, Karrikaluze euskara elkarte bat da, sortu zen 1998an, horten da hori 25. urte hurrena, justo. Eta sortu zen, 6-7 lagun elkartu ziren, hasi ziren pixka bat, batek ez izan zuen ideia bereziki, eta beste laguntxo talde horiekin komentatu zuen ideia, eta ideia zen euskara talde bat sortzea herrian, euskara sustatzeko, euskaldunentzako espazioak bilatzeko, eta pixka bat hortik abiatu da ez, eta gero garatzen joan da, eta hori baditugu zenbait alor ezberdinetan mugitzen gara, eta hori, baina ideia izan zen euskarari bultzada ematea. Bale. Eta, zu imaginatu hasieratik ez zeundela hor, ez? Ez. Nire kasuan, ni sartu nintzen begirale bezala. Baitu. Urte desente pasata, sartu ziren hori, taldea osatzen joan zen, eta, urte hauetan zehar, kultura jarduerak, antzerkiak, kontzertuak, konbenioak udalarekin, eta ez, pixka bat euskara indartzeko. Eta horien artean, urte batean ere sortu zen haurrentzako aisialdi talde bat. Eta orduan ni osartu nintzen, begirale bezala, 18 urterekin edo, ezakit. Hortik dira, duela urte desente. Eta hori, begirale bezala, Larun Blaien. Hasi ginen orduan, 9-10 urteko aurrekin, larun batetan elkartzen ginen, eta horrek ere jarraitzen du gaur egun. Eta sartu ginen hori, Larun Blaizen txikienen taldea, gero sortu zen Jauzi, zela hurrengo taldea, pixka bat helduagoentzat, Iseka, ondorengoa, dela DBH-ko gaztetxoekin egiten diren. Gainera Iseka gero ere zabaldu zen beste tokietara, ez? Bai, eta Larun Blai ere bai. Berriozarren badago, Uharten ere bai, Iruñerrian mintzat, zenbait tokiten. Eta, ideia uste dut, guri iritsi zitzaigula, gaizki gogoratzen ez badut, Arrasatetik euskal elkarteak ere bazuen horrelako dinamika batzuk zituen. Eta, hortik iritsi zitzaigun, animatu ginen, eta egia esan, badiraia urte desente, aisialdian mugitzen garenak. Eta, badiraia zenbait belaunaldi ez, batzuk hasi ziren aur bezala aisialdi taldeetan, eta gaur egun begirale dira. Eta, gero aparte, aisialdiko talde horietaz gain, sortu zen duela urte batzuk ere, formakuntza begiraleak formatzeko edo, ez? Bai, asmo horrekin, ez? Pixka bat zirkulo hori osatzeko, eta horrela hortikan sartzen diren aurre, gero formakuntza egitea, beraiek ere elkartean nolabait inplikatzea, eta, ni horrela iritsi nintzen elkartera. Eta gero, kultura zergatik ez, azkenean gure programa da pixkate horretan datza, ez? Azkenean artistaz berreinak edo kulturarekiko zen nolako loturaren bat duen pertsonak etortzen dira, ez? Eta zergatik uste duzu dela kultura eta kultura euskeraz garrantzitsua hemen Nafarroan edo, zuen kasuan Atarrabian? Atarrabian ebidez, guzaiatzen garena behintzat kulturtaletik da bermatzea, udaletxeak gaztereraz edo eskaintzen dituen jarduerak, guk
izatea baita ere, Atarrabiako herritarrak izatea aukera euskaraz egiteko. Adibidez, aurreko urtean yoga egin zen Atarrabian eta gaztelera zen, eta guk batera genuen ikastaro euskaraz, baita ere aurrentzako ikuskizuna, gaztentzako edo helduentzako baita ere badago irakurle talde bat euskalduna. Uste dut dela pixka batez, herri mailan izateko aukera euskaraz egiteko jarduera horiek eta kultura eskaintza behintzat orotarabikoa izateko. Bai, eta ideia da ere, ez bakarrik kultura jasotzea, hori Euskara Elkartea garen neinen, ez bakarrik jasotzea, baizik eta espazioak sortzea, izatea ere hori ez. Sortzeko edo? Hori, sortzeko eta batez ere euskaraz erabiltzeko. Vale. Ez dira izatea bakarrik antzerke, ikusle bezala joateko, baizik eta, bueno, tailerrak, ikastaroak eta, bueno, euskal hiztunak ere elkartuko dituen toki bat, espazioak izateko, hori ez, hizkuntzari bultzada emateko eta bueno, horrek egiten du ere ez, hiztun igual ezagutzen ez duzuna Atarrabian, bueno, bagara, ez, 10.000 biztanle inguru, eta askotan igual ez dakizu, ez, ondokoak euskaraz badakien, ez, eta bueno, batzuetan sortzen dira horrelako taldetxoak, sorpresak, sor daitezke, eta bueno, behintzat euskaraz bizializateko espazio horiek sortzea. Garrantzitsua dela uste duzu ematea pixua kulturari gizarte moduan edo edakuntza bat izateko edo ezagit oinarri sendoago bat edo? Bai, noski zalantzari gabe. Azkenean, bueno, hori esan dizuna, kulturaren bitartez ez, azkenean denok sentitzen gara erakarriak zerbaitekin ez, eta ukitzen du fibrila, ez, asko, bai, nik uste dut bai aurrentzako, beti saiatu gara, ez, kultur eskaintza egiten publiko guztientzako. Vale. Eta kulturaren pisuan nik uste, bueno, beti hori ez, ukitzen dituela sensibilidade ezberdinak, gauza asko jasotzen ditugu mezuak, ezakit, kulturaren bitartez, ordan hori eta euskaraz jasotzea dena bat eginik, nik uste garrantzitsua dela. Bai. Eta 25 urte hauetan, zuke adibidez ezakit Atarrabiako zara betidanik edo... Ez, ni mutiloko naiz. Bale, eta zergatik sartu zinen edo honetan, zergatik ikusti zenuen zure tokia izan zitekeela edo... Ni berez, gaur egun Karrikaluzek 25 urte darama eta nahiko handia da herri mailan eta 3 langile ditu. Alde batetik nik kultura eta administrari bezala egiten dut lan, bestetik Leire Aizian, eta geroeneko komunikazioan. Orduan izartu nintzen langile bezala, justo urte bat daramat, orain egin dut aste santuan, eta bueno, baita ere ezberdina da lan egitea elkarte batetan, euskal elkarte batetan, baita ere ni bazkidea naiz gaur egun. Ez da bakarrik langilea zarea eta lan egite duzula, baizik eta ere badu kutsu hori, euskararen alde, eta naiz eta Atarrabian izan, baita ere, bueno, ez dakit Iruñerria oso txikia da, nik baita ere ezagutzen dut Atarrabiako nire adineko guztiak, eta egia da, nik asko somatu dela, bai euskararen aldetik eta hizkuntza aldaketa bat egon dela, nik orain euskaraz egiten dut eta orain arte gazteraz egin dut. Lagunekin edo aisialdi esparruan diozu edo? Ez, orokorrean. Bai, orokorrean. Vale. Baina, bueno, nire lotura da hori, ez naiz langile bezala, baina, bueno, baita ere bazkide naiz gaur egun. Implikatu dugu, ja. Eta 25 urte imaginatzen dute askotarako ematen dutela, ez? Orduan, nola ikusi duzue prozesua edo nola joan da, ez, azitzen edo ze puntutan zaudete orain? Bueno, gizarteko beste esparru batzuetan bezala, izan dira urte hobeak edo okerragoak, ez? Baina, bueno, egia da, nik uste Karrikaluzek orokorrean, 25 urtetan, bilbide luzea eta oso oparoa izan duela, ez? Eta gainera esango nuke Iruñerri mailan, bueno, gauza batzuetan igual referente bezala ere egon garela, bueno, nahiko sortzaile ezakite, delako jende oso baliotsua hor sartuta. Eta, bueno, egon dira oso ezakit momentu kontzertu oso historikoak izan direnak, bai. Eta, bueno, aipatu dituzu hainbat gauza ez, egindakoak, baina orain ze puntutan zaudete? Edo 25 urte hauek ez, betetzen dituzuen une honetan, non zaudete? Bueno, orain izan dira 25 urte oso ibilbide oparoa. Eta aurten, 25. urte aurrenaren aferarekin, ideia da egitea programatu genuen izolako urtea, 25 urte, 25 ekintza, ez? Horako zerbait, bai.
Eta, 25 hori simbolikoa da, baina, bai, egia da hartu ditugu ere, azken urteetan ez, igual arrakastatsuenak izan diren ekimenak, eta beste batzuk sortu berri ditugu. Eta orduan ideia da hori, urtean zehartzen bait logo lehiaketa berri bat egingo dugu, eta horrekin ari gara, beste jarduera pila bat eskaintzen urtean zehar. Batzuk ja dagoenik egin ditugu, beste batzuk martxan daude. Imaginatzen dut ez, 25 baldin badira, ez? Minimo 2 hilabeteko edo bestetan... Bai, azkenean gauza asko dira urtero egiten ditugunak, eta errepikatzen dira, eta hori, baina hortaz aparte, bai daukagula urten eskaintza igual beste urtetan, baina zabalagoa. Igual Antonio kontatuko dizue pixka bat, zertan ari garen. Normal egite ditugu, bai jarduera puntualak eta gero baita ere ikastaroak. Dago nola dinamika hori azken urteetak nire dakidala. Eta ikastaroak egiten dira pixka bat adin guztiei begira, bai aurrentzako, bai gaztentzako, bai duentzako, eta gero bai jarduera puntualak egite ditu. Batzuk errepikatzen dira, aurrentzako hori da pixka dinamika kultura. Aurten bai izango dela adibidez berezia, egin nahi dugu asteburu bat, bereziki indartsua edo ezakite bazkidei emateko bere espazio bat, jai giroan, eta irailean egingo dugu, irailaren 15-16an. Ostiralean egingo dugu, zenbait urtetan egin dugu Euskaldunon astea. Bai, egia da, ni horitzen naiz, bai. Ezagutuko duzu egin, bai. Eta orduan, horre ostiraletan egiten genuen pintxo lehiaketa bat, herri mailan arrakasta handia izan duena, eta orduan berreskuratuko dugu hori ostiralean egiteko, gero kontzerturen bat egongo da, eta gero larun batean goizean egingo dugu euskal kulturarekin lotutako azoka bat, cross bat, herri mailako cross, mundu guztiak parte hartzeko cross bat, euskararen aldeko krosa edo ezakit nola dugu. Eta gero bazkari bat, hori batez ere bazkide guztiei gonbidatzeko, hemendikan pasatu diren, bentsa ez, 25 urtetan jende asko pasada, batzuk hor jarraitzen dute ez, baina batzuk joan, etorri, kanpora joan direnak, kanpotik etorri direnak, orduan nahi dugu pixka bat denak elkartu bazkari horren bueltan, eta egun polit bat pasa, eta hori. Eta beste 25 urtetan... Hori da, bai, jarraitzen duzu. Behintzat kantera dago, ez? Badago hori indikan jendea lanean, ez? Jende gaztea baita ere, ez? Bai, hori azkenean ere, hori zialeren munduan, ez? Hori galea, gazteak dira, eta... Bai. Eta da Euskaldun honen aste buru horretan, ez? Zen urte batzuk, oso arrakastatxoak, ez? Bai, oso jende gaztetxoa hurbiltzen zen, eta bai, oso... Egun politak izan dira, bai. Eta horretzen zarete horrelako ekimenen bat, edo kontzertu antzerkiren bat, edo izan zela nahiko garrantzitsua edo zuentzako izan zela, ez dakit, xarmargarria edo, ez dakit, espeziala? Egon zera ez kontzertu bat, Befiganda ikastolan egin zutena, Mikel Urdangarin, eta ez dakit, orain ez dut goratzen zein urteetan izan zen, baina, hori izan zen oso arrakastatxoa, bai, espero zutena, baina eskuz ere jende gehiago, beteta oso arrakastatxoa izan zen. Eta gero, etortzen zaite adiez, 20. urte hurrenean egin genuen abesti bat, herriko jendearekin eta sortu zen Karrika Luzeko abesti bat, eta egia da, nik orain aurrak ditu dela eta entzuten dugu, ez? Gelditu da abesti horrek, arrakasta izan du, aurren artean ere gaur egun abesten dute, egin genuen lip-dub bat, eta nik uste hori ere oso magikoa izan zela, oso polita elkartu ginen, lip-dubaren inguruan, orduan modan zeuden, eta herriko erraldoiak, buru handiak, Josik Anbudokoak, eta kirolariak, musikariak, jende asko parte hartu zuen, eta oso polita izan zen. Eta bai, eta bestia nik uste gelitu dela, esan nahi dut, duela 5 urte orduan entzauden aurrek ere, nik entzute ditut asko eskatzen dutela, ez, abesti hori. Bai, ez, tarbarian geratuta... Koreografia bat, esan behar nizun, igual hori YouTubeen berri ez begiratzeko. Bai, bai. Eta horrekoan ikusi nuen kasualidadez, eta horra gertzen gara batzuk tutu batekin, eta bueno, baina hori esaten duzuna azkenean. Bai, ez, baina oso polita izan zen hori ez. Eta ez dakit, azkein beste
Gero gazte kanpaldiak egin dira, pila bat, eta, bueno, oso... Egia da, Atarraian, kulturaldetik eta badagoela horrelako, ez? Osea, iai astebururo badago zerbait, ez? Eta jendea badu ohitura ere, ez? Parte hartzeko, joateko, ikusteko, ez? Ez da gertatzen leku guztietan. Eta hor bai... Bai, nik uste kultura eskaintza nahiko zabala izaten dela. Osea, gu saiatzen gara gure aldetik, gero Atarrabia mailan udalaren aldetik eta ere, egia da, bueno, kulturretxean orain espazioa egokia dela, eta bai, nik uste, osea, ez direla igual garai erresak, ez, jendea erakartzeko, baina, bueno, nik askotan ezagutu dut lankideak, ez beste toki batzuetan eta Atarrabiara joan direna gauzak ikustera, eta, bueno, nik uste dut dagoenarekin jendea nahiko mugitzen dela. Eta ja da, orain beste horretarako igual badugu nahiko, ez dakit, joera, ez, elkarte ezberdinen artean batzuek bestei laguntzeko, ez? Eta batek zerbait antolatzen duenean, gonbidatzen dutu, beste, nahiko, bai, horretarako. Bazalde erakunde ezberdinak baita ere, ez? Eta baita ere saritze hori dago, ez, laguntze hori, ez? Bai, orain egiz, ja karrikaluzetik diot, orain dela gutxi egin dugu bertso bazkari bat, Etxebeltza elkartearekin batera, eta... Sukaldalitza baita ere egin da beste elkarte bat, eta... Bai. Bueno, saiatzen gara beti, ez, euskara eramatea beste elkarte batzuetara, Atarrabikoa. Bai, beste elkarte batzuekin batera antolatzen, eta gero beste espazio batzuetara zabaltzen, ez? Edo, adiz, Euskaldunon egin den urteetan, egin dugu kalean, plazan, eta ideia zen hori, ez, ikusgai egotea, dena jendeak ikustea, eta, bueno, bai, neko... Saretze hori garrantzitsua dela uste duzue, ez? Ezkenean baita ere, esparru hauetan, ez? Zuen kasuan, euskara, baina baita ere kultura hor tartean, eta batzutan beharrezkoa ez, edo elkartetetan ateratzen da nola beharrezkoa den saretze hori, ez? Edo laguntza hori batzutan ez dagoela, ez? Eta azkenean instituzioetatik batzutan ez daudela igual laguntza gehiegi, eta orduan hori, gure arteko saretze hori garrantzitsua dela. Zuen kasuan horrela sentitzen duzu ere? Ba, nik uste dut Atarrabian, nik mutilakoa naiz eta baita ere Iruñoen alde zarra emitzen naiz. Eta Atarrabia dela kutsu berezi hori nik uste dut, ez? Oso herri direla eta herri mugimenduak behintzat garrantzi handua duela ezakit, herri mailan. Bai, nik uste denak ez, indarrak batzea denean helburua eta ez, edozein gauza txiki esan dut hizkuntza aldetik ez, minorizatua den hizkuntza bat edo edozein horrelako historietan, denok batera baldin bagoaz eta indarrak partekatzea eta beti laguntzen duela. Eta gero baita ere, karrikaluzekoak izateaz aparte, baita ere biztanle bezala, ez, Nafarroko biztanle bezala, nola ikusten duzue kulturaren egoera edo Nafarroan? Gaizki. Nik behintzat, gaizki. Musikaria zara ere? Musikaria bezala, gaizki ikusten dut, nik uste dut. Bai egon zela COVID ondoren boom bat eta kontzertua betetzen ziren, eta bai sala, bai antzerkiak, baina aurten baita gertatzen ari da karrikaluzen. Atatzen ditugunen ikastaroak eta bar, edo bertso bazkari bat, dela kultura, baina da aitzaki bezala, elkartzeko bazkari bat da, bertsoak daude, ez dakit, da arratsalde pasa bat, eta pilat kostatzen da jendea... Mugitzea edo? Mugitzea eta etortzea edo behintzat, ez dakit, kulturaldetik ez, bizitzea momentu hori, eta gero alde zarrera zoaz larun batetan eta tabernak beteta daude, baina goraino, leporaino. Eta kalea baita ere, irudi San Fermin, larun bat ontan, nigo nintzen totenen, eta totena ez zegoen beteta, kontzertua zegoen, bi kontzertu, baina alde zarrera igo, eta adin guztietako jendea zegoen. Eta guztia beteta, nik uste dut nahiko... Zakit pandemiaren ere, badiru, hori pasatu zaigu ere aisialdean, nabaritu da, pixka bat berakada horra ari gara mantentzen, eta baina ez dakit, batzutan komentatu dugu gure artean, pandemiaren historiarekin ez dakit, zer ikusirik duen ala ez, baina igual jendeak joera gehiago du bere aisialdiko denbora horietan, kanpora joateko eta, bueno, ez da. Ja, izan daiteke, ez?
Furgonetak orain daude, hori da. A tope. Ez, helburua da, kanpora joatea, ateratzea kalean, eta igual kostatzen da erakartzea. Baina, bueno, nik uste dut eskaintza polita egiten den, eta, bueno, ateratzen dira gauzak, baina bai, egia da, bueno, batzutan kostatzen dela asmatzea. Erantzuna nik uste dut kostatzen dela. Gozakio da kulturala, adibidez, sarrerako kostatzen dute 10 euro, eta gaur egun kubatak kostatzen dituzte 8 euro, eta normalena da, eta inork ez du galdetzen bere buruari zergatik, orain nik hainbeste diru honengatik. Baina bai sarrera bat, jode, deke ban, aurrako prezioa jartzen. Eta nik uste dut alde hortatik badagoela hausnarketa sakon bat egiteko. Baita ere, imaginatzen dut, kultura pagatzearen kontzeptu hori batzutan ere dago nahiko, ez dakit ez, jendeak oraindik usain zaigu ez gizarte moduan onartzea, kultura ere badela lana, ez? Eta badela, ez, beste lan baten, bezalako balore berdina duela eta ordaindu behar dela, ez? Pertsona hori ere alokairu bat pagatu behar du eta ez bere, ez dakit, dena delakoa erabiltzen duen hori ere kostatzen du, ez, dirua, eta gozatzen zaigu ez, igual ulertzea. Hemen, adibidez iparralden, nire nahi jotzen eta batzutan txosnetan ere badituzte sarrera sartzeko, kontzertuak daudelako, barra dago neno ez, baina kontzertuak daudenean sarrera dago, 5-6 eurokoa, baina hori gaur egun hemen ezinezkoa da, kontzertuak ikusteko prestaketa bat daukadana eta nolako performance oso bat 12 euro totenen, jendeak ez du ordaintzen kostatzen zaio, imaginatu txotnetan, baita ere ongi daudela txotnak libreak izatea, eta ez ordaindu beharra, baina esan edut kulturalki. Dugun kontzeptua, ez? Eta bera diona, eskaintza anitza da Nafarroan nik uste dut, gainera, Iruña oso txikia izan da, ditugu pila bat areto, eta taldeak, eta antzerki taldeak, eta edonork animatzen da kulturaren inguruan zerbait egiteko, idazteko, alde horretatik pribilegio bat daukagu hemen Euskal Herrian, ez bakarrik Iruñan. Baina gero ez dakit gizarte... Igual ohituta gaude, ikusle bezala joatera eta eskubide guztiarekin jasotzera eta norbaitek ordainduko du, baina, karo, zego dute bere prezioa, esfortzua atzetik eta... Hau programa sortu zen baita ere horregatik, ez, ikusi zelako nola COVID-aren egoera utzi zituen artista asko, ez, gehien bat arte eszenikoan, Olotza gainean hor ari ziren horiek, kale gorrian, ez, azkenean ez zuten ERTE ere oso horrelakorik, ez dagoelako eiz iparralden eta Frantzian orokorrean badago estatutoa, ez, artearen estatutoa, hemen orain onartu dutela, ez, baina, karo, oso, ez dakit, justu igual geratzen da edo, baina lehenengo pausu bat da, ez, baina orain arte ez genuen ez da estatutorik, ez. Orduan, karo, baita ere hori ikusi zen, ez, gabezi hori eta nola hor falta zen zerbait, ez. Igual, zuen kasuan, nabaritu izan zenuten zerbait, COVID-en, adibidez, zuen elkarteari zer nolako eragina egin zion? Igual, paroia ez, orduan gelditu behar izatea, baina, esaten dizudan, nabaritu dugu aisialdian. Batez ere aisialdeko taldetan, ez, hori goratzen zait. Nabaritu dela, hori igual aurrak, egon dira urte batzuk, kriston arrakasta izan duena, ez, eta aur taldeak betetzen ziren, eta orain nabaritzen dugu, kostatzen dela hori ere aurrera ateratzea. Eta nik uste zer ikusia duela, hori esatenakoarekin, jendeak edo igual joera kanpora joateko, edo bere aisialdia beste modu batean... kudeatzeko edo. Kudeatzeko, ez dakigu hortik doan ala ez, baina horrari gara, eta beti pasatu zaigu, ez, 25 urtetan esan dira bizena, gora berak, eta orduan beti krisialdi itxo bat dagoenean, ez, momentua, osnarketa emateko, eta batzutan ongi dator, egoerari buelta emateko, ideia berriak pentsatu behar, eta horretan ari gara. Krisialdia datozutela eta gero loratzeak, baina... A ber. Honi asko eman ondaren. Bai. Nola ikusten duzu etorkizuna? Ez 25 urte pasata gero, nola ikusten duzu etorkizunera begira? Zer nahiko zenukete egin, edo ze bide edo jarraitu? Gure elkartetik helburua da, hori ez, esan duguna, euskara indartzea, orduan guri gustatuko litzaigukena da, tarrabia euskalduntzea, eta egunen batean horrelako elkarterik beharko ez bagenu, olako espazioak sortzeko, ez? Eta naturaltasunez herrian euskara herriko hizkuntza izatea.
Gaur egun, bazkide bezala, uste dut, 200en bueltan gabiltzala. Ronda 20. Bazkide bezala, baina egia da, bazkide ez dagoen ez diren jende asko ere, hor... Partatzen dute edo, ez? Bai, orduan, gure asmoa da, batez ere Euskarari bultzada ematea, espazioak sortzea, Euskaraz ere zerbitzuak eskaintzea, ze badago lanpoltsa bat, itzulpengintza, zerbitzua ere bai, elkartegintza, pixka bat indartzea. Orduan, baina, dena azkenean doa hori, Euskaldunentzako espazioak sortzera, eta hori orduan helburua izango litzateke, nik uste dut hori, atarrabe euskalduntzea, eta momenturen batean, kultur eskaintza eta hori nik beti ikusten dut garrantzitsuan, denak euskaldunak izaten garenean ere, hori eskaintza mantentzea, baina espero dut egunen batean elkartea beharrezkoa ez izatea, hori lortu dugulako, berri hona izango litzateke. Bai, egia da, gero, nik nire esparrotik hitz egiten dut gehiago, baina badagoela demanda handia beti ez antzerkiak edo horrelakoak eta euskaraz eta erderaz eskaintzeko, bietan konpainiei, esaten zedite. Egin, euskaraz eta erderazko bertsioa ezagizer, baina gero gutxitan eskatzen dizute euskaraz antzestea eta askotan gertatzen da ez dakit horrela zuek ere nabari duzuen, baina EAeko jendea ekartzen dutela antzesteko, euskaraz. Eta gero daudenen talde edo pilo bat antzestu dezaketenak edo nabari izan duzue hori, bai zuek elkartzen moduan, bai orokorrean, ikusle bezala baita ere edo. Ez dakit, nik uste dut bai azken boladan Nafarroa euskaldun dela, euskaldun du dela, ez dakit nola esaten dut. Bai, euskaldun du edo, bai. Bai, ez dakit, kultura arloan ez, beti izan da, ez dakit, baina nik uste dut gaur egun eskaintza oso handia dela euskaraz. Eta gero eta adibidez musikan talde gehiago egite dute bere musika osotra euskaraz, baita ere antzez lanan ez dakit, antzerkiak euskaraz baita ere, lehen arraragoa zela ikustea, ez? Beti, gaztaroko edo txikitako oroitzapenak dira Perritx eta Protx eta gutxi gehiago, gotza gainen batean ikusteko zerbait euskalduna. Horiek ere karri erituen. Karo, gombardea beti baina. Ez pentsatzen orain, hori ipuin kontalariak, ondiren eta, hemen inguruko... Hemen ingurukoak dira. Bai. Ni, txikitan ikusi dituenak izan dira beti gazteleraz. Aldaketa izan dela orain bai sankona, ez dakit. Muturan ez zegoen ez da euskaraz ikasteko aukerarik. Ni ikasi dut Arrosadian horregatik. Baina kontu kontalaria bat izatea euskaraz. Baina gaur egun bai... Bai, nik uste dute eskaini diren edo eskaintzen ari garen gauzen artean jende nahiko dela Nafarroakoa. Ez dakit, etorri zait orain egin zenean, azkeneko euskaldunen jogurina borobarekin batera ontzena... Albinaz Tardaz? Hori da. Eta, adibidez ez, aurrekoan ipuin kontalariak egon direnak, dira... Meli, bai, txantrekoak, beste egin egon. Bai, eta, saiatzen gara, inguruko baliabidekin ere, ezagutzen ditugun eginean, gurera ekartzen eta beraiekin kontatzen, bai. Esan duzuna, orain bai badago, aldaketa hori egon da, Nafarroan dago del, konpainia pila bat, euskaraz eta erderaz egiten dituzenak gauzak, bietan edo, bai, baina batzutan nik nabaritu izan dut, ikusle bezala edo EAetik ekartzen direla gauzak batzutan, eta baita ere nik uste dut garrantzitsua dela, hemen euskaraz produzitzen duten horiei baita ere esparrua edo lekua ematea. Gukudan ere, orain etorri zait, azken urteetan igerilekuetan, Atarraiko igerilekuetan, abuztuan etorri izan dira musas ifusas, bertakoak direla, eta bai, osuna ez, bertako jendearekin ahalegin bat egiten ari da, euskaraz bere lana, bere eskaintza egiteagatik, eta saiatzen gara tokia ematen elkartearen barruan, bai. Hau da, askotan galdetzen dudan zerbait, eta, zu artista bezala, musikari bezala erantzun dezakezu, eta bakoitzak nahi duen postutik, baina zuendako artea gizartearekiko lotura izan behar du, konprometitua izan behar du gizartearekiko edo geratzen ari diranen horrekiko? Venga, artista. Bai. Eta ez zaitu dugu honen inguruan, nik uste du eta gainera azken boladan ateratzen dira musikari asko, nik ezautu dut musikarien historia.
Bai esate dutela, o defendatze dutela, haiek kantatzen dutena, behintzat, ez dutela zertan gero bere egunerokotasunean aurrera eraman behar. Eta gira, karo, ez musikari ez pertsona individu bezala ezin duzu eraman aurrera zuk daukazun ideia guztiak, ez? Hipokresia hori beti egongo da, baina bai nik uste dut, bai baita ere, jendeak entzuten bazaitu edo norbaioten bada zure, ez dakit, ikuskizuna ikustera, zuk esate duzuna, nik uste dut normalena dela gizartearekiko dagoen egoerarik erlazio bat egotea, eta baita ere responsabilitate bat dago zentzu horretan. Bestela ez zara egotzen holtza batera, bestela zure etxean gelditzen zara. Adierazpen hori erabiltzea ez mezu bat eta eredu bat. Ez dakit, jendeak ez dut, nire izan guzen ikustea, o jendeak behiratzen egotea, ez zigo holtza batera. Nik holtzara... Hori entzun izan duzu? Bai, no sin vergonzoso. Bueno, eta holtza batetara ze pintatzen zu hor. O isia naiz, bai, eta o nire taldean behintzen, ikusten dugu, honek normalean badu perfil nola, pues ez dakit, beste, gotea nola izkutatuta, baina gero egotzen da holtzara, gustatzen zaizu behiratzea. Hor dago la grazia de, ez? Claro, gero holtza badu puntu bat ere, non transformatzen zaitu, ez? Osa, badaude antzezko pilo bat direla, hola, barrukoiak eta, ez? Baina gero hor, sentitzen dira beste bat eta aurrera. Claro, eta da... Hola, ez aldatuta eta... Bai. Baina nik uste dut baiet. Eta azken bola dantan, Nafarroan gainera, asko hitz egiten nahi da hortaz. Nola responsabilitate hori mugatu edo zuzu, karo baietz ez duzula eraman behar aurrera zuk esatu duzun aletetan. Egunerokotasunean, ikusi dut ogia erosten ez dakit non, no? O ikusi dut El Corte Inglesen sartzen, ez da hori. Baina bai pixkat ez dakit izatea zentzu bat egiten duzuna horregatik abesten duzu, ez? Bintzat abesten duzuna sinesten duzu. Eta da zure egun, bai. Hori atera askotan. Abetu. Urrengo, hor duzu ez, zer duzu hor? Porque ikusi dut lehenago. Bai. Hau da, beste gabe, aizialdia zitzain dugu, orduan hau da pixkat publizitatzeko egiten den lako, ez? Flyer bai, eta hemen agertzen hori larun blai, jauzi, eta aizeka. Eta bakoitzan, pixkat azaltzen du zein adinari zuzentzen zaion, eta hori, asteburutako planak egiteko, norbaitek interesa badu. Claro. Behiz bezala bai, karrika luzera, eta bestea urtekariaz. Bai, aldizkaria. Eta hori, hau maketatzen du eneko komunikazioan dagoena. Eta, nik egia esan ez dut oso argi zertaz joan. Komunikazio aldetik, hau... Karo, bakoitzat du bere hori Bai. Berria da, kasi. Bai, bere egunean hasi zen, Karrikaluze, ez dakitzein urtetan hasi zen, baina aldizkari bat Xuka, ditzen zena, eta horri biltzen ginen batzuak, buzenoa egiten eta hori. Eta gero Xuka pasatu zen 2.0 izatera, beste aldizkari mota bat, eta gero ja pasa ginen urtekaria egitera, orain egiten da, hori, karrika kontari dela urtero ateratzen den aldizkaria, eta pixka bat, araiek ez, aldatzen joan direlako, eta orduan honekin batera sortu zen bideokanala, bideokanal bat daukagu. Eta hor egiten zaio, eta Arabiako merkatariei, edo musikariei, artistei, edo, esparro alorrez berdineko jendeari, elkarrizketatxoak, egiten dutena ezagutarazteko. Orain ari gara hitz egiten, justo atzo bilduta, eta komentatzen, igual ideia da ere bideo-tutorialak edo horrelako bideo-motzak egitea, euskaraz, orain egiten ari dira ikastaro bat batzuk sendabelarrekin, eta hori, igual, ukendu bat egiteko, ez, bideo-tutorial bat, horren ingurukoa, edo duela gutxire sukaldaritza ikastaroa egon da, horrek ere izan du arrakasta, ez? Bai, ez? Bai, jende asko COVID-en afizionatu zen, ez? Sukaldari. Bai, justo orain, ez dakit, urtean izan da... Izan da postreekin, baita ere bere egunean hasi ginen munduko sukaldaritza egiten genuen, orduan egiten genuen astean behin, hori sukaldari bat etortzen zen, errezetak egin, elkarte batean, ostegunetan elkartzen ginen, eta hori errezetak egin, gero afaldu, eta gero taperrarekin etxera. Bai. Eta orduan egin da, pixka bat urte bakoitzan zera ezberdin bat, eta hori aurten egin dara postreak. Torri da jende gaztea,
Bost pasei pertsona zeuden 26 urtekoa. Osa, normalan zukala izai ikastaro bat ez, daukagu, hobetik uste dituzu jendelduagoak. Bai. Baina, bueno, esaten dizu, bideokanalean hori nire lagiago elkarrizketak, erain asmoa da pixka bat egiten diren gauza horiek ere ezagutaraztea, edo, bueno. Gainera igual formatua ere aldatu da, ez? Orain, gizarte aldatzen den moduan, ez? Orain, formatu digitala imaginatzen dut igual arrakasta gehiago dela, ez? Gazterien artean. Eta gero dena azkarra eta motza. Hori justu lehenagoan gara etxean komentatzen, ez? Bideokanala sortu zenean, esaken, bideoak ezin dira 10 minutukoak, baina luzeagoak izan. Eta gero esan, 5 minutukoak, eta gaur esan, minutukoak. Bai, pasada. Bai, iaia gure elkarrizketa bezala, Bai. Xaloa, ez zentzurren ez horretarako ez, Xaloa, nahiko ditu elkarrizketa 80-erak, bai? Osea, hori zarete horiek erratzen zutela. Bai, tertulian hori da, bai, falta zaigu, ez? Horrelakoak. Bai, ez, egia da ikusten dugu hori, ez? Osea, jendeak ikusteko eta iristeko, behar direla gauza momentukoak, oso harinak, eta... Bai. Hori, ematen du hortik duela, eta bueno, egokitzen aldugu. Bueno, ongi dago, ez? Puntu horretan baina bazabete ez, egokitze puntu horretan badago jendea. Saiatzen gara, ber. Ez du onartzen ez, eta esaten du, horrela ez, edo hau ez du funtzionatzen, edo haiek jingo dute, baina gurera, ez? Baina bestela ez du arrakastarik, klaro. Gauzak aldatu dira. Klaro. Bai, eta aldatzen doaz, eta... Eta onartu behar da, eta jarraitu, ez? Eta egokitu. Oso, behartu gauzak eta jarri mendik horrela izango ditugu. Zuen gauzatxoak hemen ere. Beste zer... Tapatu gabe. Mota gabe... Bai, ez dakit horrela da. Perfecto. Hortxe. Perfecto. Gure... Zuen gauzatxoak. Gure arrastoak, bai. Eta horrengo galdera ez da nik idatzeko galdera, baizik eta egiten duen joku bat. Eta horreko gonbidatuak idazten du galdera bat urrengoan entzat. Gero zuek idatzi beharko duzu beste bat entzat. Eta tokatu zaizuen galdera bat, nahiko clown. Así que bueno, a ver. A ver, ze pedrada. Kaka egiten duzunean, zure arimaren zati bat kanporatzen dela sentitzen duzu? A ver. Da como mística escatológica, ez? A ver. Ez da... Bueno, nore gonda. Nore gonda gertxango dizuet, hori ez dira esan, nire kamerak izatele. Vale. Kaka egiten duzunean, zure arimaren zati bat. Eta hau galdera da, suposatzen. Hau galdera da, bai. Bai, reflexio bat, ez, ja, nik uste dut ez dakit erantzunik behar duen, no? A ver, barri gau bueltika bat, honi. Berak galdetzen du, ea kaka egiten duzunean, zure arimaren zati bat kanporatzen dela sentitzen duzun, arimarena. Ez dakit, neska mutilonek kaka egiten duen aldiro, baduen horrelako... Erreflexio momentua da. Erreflexio momentua, bai. Claro, eskera hon dezakezu puntu horretara, egia da, ez? Batzutan da zure momentikoa, ez? Zure pentsamenduetan murgiltzeko. Nire kasuan orain 3 haur ditut eta ez pentsa, momentikoa izaten da, batzutan bat edo bi edo 3 hor inguruan. Ostras. Nire momentikoa, espero dut egunen baten errekuperatzea eta urtea berriz ere. Hori da tortura moduko bat, hori legala izan berko ditzateko. Ez, atea itxi eta utziko dizut zuretzako, ezakit. Ez que ez dakit zer erantzun. Nik uste dut ez. Ez da zure inspirazio momentu bat, ez da. Bueno, bada musika entzuteko momentu bat, hori bai. Beitu, begira. Hori bai dela. Baina, ez dakit horrela. Baina, igual, hain sakona ez duzu ikusten. Ez. Praktikoa, niretzako zerbait praktikoa. Arima ez. Arima ez. Beste zerbait utzi duzten dugu, baina arima precisamente... Norbaitek pentsatu dezake arima existitzen denala, ez? Teoria beste gauza bat da, ez? Baina, filosofia, gorputzak arima, hori beste programa baterako, Oso, ongi tema, orain zuen txanda da, hor duzue arbela, eta hor duzue klarioneta zabatzekoa, orain ondoa. Beraz, pentsatu, izan daiteke, edozen galdera mota, urrengoak ere jakin zuen, hori, artearekin zenbait loturaren bat izango dutela, baina ikusten duzue. Bakoitzak galdetzen duela nahi duena eta filtrorik gabe. A ber. Venga, orain zuzenean egin behar dugu hemen. Bai. Pentsatu. Eta erakutsi, gero. Eta erakutsi. Joi. A ber. Artearekin ezak. Edo zuena elkartearekin, edo egiten zuenarekin, edo euskararekin, edo
nahi duzunarekin. A ber, zuk arte eszenikoekin baduzu lotura, a ber, guratzen zaizu zerbait. Zaila da, eta galdera, Zaila da, bai. Osa, huevo eta izatea zentzukoa, Baina ez Aurrekoak begira hori da. Esan du dugu urtetarik. Bai. Zer egingo zen begiraren jekin, nonatzen dira tximista begietatik, ez dakit zer gehiago ditzen duan, kalkarekin ere zer ikusia duen zerbait izan dugu. eskatologikoa. Bai, batzuk hori gustuko dute. Nik artistak etortzen badira, Bai. ea zer sentitzen duten astelenetan. Oigan, bai, astelenetan. Vale, Normalean, venga. etortzen dira, bueno, ez dakit, baina gehienak ez gara... Horretaz bizi edo? Horria. Eta Aficionatuak, ez? Bai, oza, nahiz eta akuratu ez du ematen, oza, bizitzeko de artisti janina da izan, baizik eta gero baita etortzen da zure bizitza. Horra, ez dakit, zer... Bega, ona. Nik badu letra oso txarra, Gainera, arbelan diaztea dauka bere trukillo, Bai, ez pentsa, irakasle naiz. Bueno, orduan zira duzute. Baina ez pentsa, ez aurrezkuntzen, eta orain badarama denbora nahiko lanetik kanpo. Orduan, galean nolezen, zer sentitzen duzu astelenetan. Behin, astebura buko, behin, ez bai, ez dakit. asteburua pasata gero, zer sentitzen duzu. Hori, bai. Bai. Momento guapo, azteko... Astelenak dira potenteak askotan, bai. Bai. Eta astearteak batzutan ere. Bai, bueno, aste osoa ez, baina bizpairu uno... Ja, bai. Claro, eta gainera izan baldin baduzu zure astetarteko lana. Eta gero asteburuetan bolo bat edo bi, ez? Bai. Ezkenean, batzutan izan daiteke hori Nire nahi nuen lan korreo zen, eta esaten zaten, pues hori, berrogeita urte. Jote guapo izatea talde bat gaztetan baita ere, eta nik, karo, pentsatzen, sí, más guapo que la hostia, baina aztenean nik hor, berarekin, gutunekin, kriston diarrea baita ere, jak mazan erikak, y diciendo, es que, vaya, hostia, tío, ¿dónde está aquí el choco? Bukatzen da, eta da, super, golpe, bai. A ver, esaten ez. Horror, gure galdera. Maravilla, eta gaina, joea, irakasle letrat, vamos, fijo. Perfecto. Ba, urrengo demoraldian igual etorri altzaitezke zu eta zure taldea. Claro, jakin da, claro. Honen ja ditugu guztiak itxita ja, ekartzen guztiak, demoraldian tarako. Agenda iztera. Bai. Baina arte eszenikoa jarraitzen baldin badu, arte eszenikoak dio programa, pues, jarraituko dugu kontaktuta. Primeran. Ba, oso bikote bat sorteon, proiektu guztietan, eta hori, beste 25 urte jarraitzen duzuen hor lanean, disfrutatzen. Hori da, batiz ere hori, disfrutatzen eta gure hizkuntzari bere tokia ematen. Hori da. Venga, mi esker. Mi esker.